Onkologikoaren inguruan iristen ari zaizkigun azken berriak eta onkologikoko langileen aldetik ere iristen ari zaizkigun ba, informazioak oso kezkagarriak dira, kezkagarriak eta ulertezinak. Are gehiago, pandemia sasoi honetan onartezinak dira. Onartezina da osasun langileak falta direnean, azpiegitura gabeziak ditugunean, Osakidetzan eremu askotan atzerapenak daudenean, baliabide gabeziak daudenean, Osasun Sailak Onkologikoko Fundazioarekin duen binkulazio hitzarmena ez betetzea. Alegia, 217/2018 dekretuaren ondorioz sinatu zuen hitzarmena ez betetzea. Onartezina da, osasun langileak behar ditugunean, hitzarmen hori ez betetzea, hitzarmenean dauden konpromisoak ez betetzea, eta urtero egiten den 23 milioiko euroko diru publikoko inbertsioa zakarrera botatzea. Ekainean onkologikoko langileak legebiltzarrean izan genituen hitzarmenaren betetze mailaren azalpenak emoteko eta ikusi genuen hitzarmena ez zela betetzen. Eta ordutik gaur arte egoera ez du hobera egin. Urtarrilean osasun sailburuaren agerraldia eskatu genuen, agerraldi hori oraindik ez da gauzatu eta ez du azalpenik eman. Gainera, hitzarmena betetzen ez dela ere beste adibide bat badugu. Legebiltzarrean eskatu informazio eskari bat egin genuen eta erantzunean osasun sailak emandoko erantzunean ikusi genuen hitzarmenak jasotzen du urtero egingo dela kanpo auditoria bat. Eskatu genituen 2019 eta 2020ko kanpo auditoriak eta erantzuna izan zen egin gabe zeudela COVID-19-agatik. Eta beste adibide bat, Berraondo sailburu orde ohia Osakidetzara bueltatu da eginkizun berezietan, koordinatzaile laguntzaile arduretan onkologikoa Osakidetzako sarean integratzeko eta ikusten ari gara funtzio horiek ere ez dabiltzala betetzen. Beraz, egoera ikusita EH Bilduk erakundetan ekimen desberdinak erroldatuko ditu. Azalpenak eskatzeaz gain, hitzarmenaren betetze maila aztertzeko eta onkologikoa Osakidetzako sarean integratzeko urratsak askartzeko. Bokazio publikoa eta helburu jatorri publikoa duen onkologikoa ezin dugu hiltzen utzi. Bertako langileekin kontatu behar dugu, Osakidetzak dituen premiei erantzuteko, Osakidetzako gainerako langileekin elkarlanari ekiteko. Egia da, ez dakigu zein den helburua, baina garbi ikusten da ez dagoela postu bat onkologikoa Osakidetzan integratzeko. Egia da, Jaurlaritzak inoiz ez duela helburu hori izan, beraien apostua izan dela integrazio funtzionala eta ez integrazio organikoa, baina integrazio funtzional hori konbenio horretan jasota dagoena ere ez dabiltza betetzen. Guk ulertzen dugu integrazio funtzional horren bidez eta hitzarmen horren bidez integrazio organiko horretarako atea irekitzen dela, eta ikusten dugu ez dabiltzala betetzen. Eta agerikoa da, inoiz baino gehiago baliabideak behar ditugula. Gainera, inbertsio bat egiten da urtero, 23 milioikoa diru publikoarekin, eta guzti hori azkenean, zakarrera doa, ez direlako erabiltzen, ez hemengo langileak eta ez azpiegitura.